fikzioa egiten txirrimirrirekin hasi ginen. Txirrimirri eta txiribitonekin hasi ginen. Hasi ginen ETB-ko gimnazioan. Bai, egia. Ia, lista pasatuko deu. Jantziak zer? Ba, jantziak listo, hori gure kontu. Dale, oso ondo. Hasi edak zian politenak, ez? Hau dau. Bai, eta Benita Marini. Bai, azira horiek. Bai. Ze gero ja, beste martxa bat hartu genuen, eta ja beste... Bai. Beste ziliotasun batekin bai. Egia da, haiek baino, zeukatela bai. Zerbait asko zere domestik, oza, zan bizka bat etxekoagoa. Gero ja, etorri zan, beste maila bat, ez? Bai, claro. Zeuden gioilari ekipoak, bazegoen ekip, beste ekipo haundiagoak, ez? Eta, baina, bai, nik uset, denak, baina bi eta bat ere behiraz ez serie polita izan, oza, denak bai, zeukatela. Polita izan zen, amaik aldiz esan dizut ez dudala una inor bizitzera etortzea nahi, eh? Eta are gutxiago nire nobioak. Nobioak esatezu, baina ez didazu beren izanak ikasteko denborik ematen da. Eneko, Miramongo plato hauetan, denek esagutzen zaituzte. Bueno, belaunaldi zarrak, bai. Oain ja, belaunaldi berriak ere bazaudete eta horiek ezain beste, baina bai. Ze garai batean, hau izan zen zuen bigarren etxea? Bai. Bai, orduak eta orduak. Batez ere udaratan, eh? Ze hasierako garai haietan, gainea orduan, hasiera batean plato gau bakarrik zegoen. Aldamenekoan Morenok egiten zuen programa. Eta orduan ura zegoen Jose Luis Morenentzat bakarrik. Eta orduan hemen egiten ziren gainontzeko programak, eta gu grabatzen genuen udatan. Beste programa gelditzen zirenean, uda horietan gu grabatzen genuen. Ez tabaidaneko kideek egun erabiltzen duten plato honetan, zuek zer egin zenuten? Hemen, ba, hemen hasi ginen bi eta batekin, hortzon, dekoratua, hortzon montatuta. Eta bi eta baten gainean lehendabiziko temporadan dekoratu bakarra gendun, etxea, eta orduan etxea hemen zegoen montatuta, eta hemen pasatzen genitun orduak eta orduak, ze gainean egiten gendun goizetan guken saiatu eta arratsaldez grabatzen gendun ekipoarekin, orduan ordu pila sartzen genitun hemen. Ai, katarroak entzeko honenak! Esne beroa koñekakin da. Eta nola berotzen dut? Metxeroz? Altzazu koñak bikoiz bat? Bi eta baten ze oroitzapen dituzu, Ane? Ba, oroitzapen oso politeak. Hombre, urte asko pasadia, baina oso oroitzapen politeak. Igual pixka bat idealizatutare bai, bakizu. Hogeita mar urte pasadia. Beraz, ba, bueno, ba, baina bai, egia esan oso ondo pasa genuen, eta oso berezila izan zen. Gaina, ba, hola, lan potolo bezala, ba, nere lehenengo lana izan zen, ez, hola, telebistan, eta, bueno, ba, egia esan oso ondo pasa genuen. Eta beste garai batzuk zian, beste lan egiteko modu bat. Ze irudi etortzen dira hemen sartuta, zure burura? Jo, ba, egia esan oso ondo pasatzen genuen, oso ondo pasatzen genuen. Askatasun handia gendun, sortzeko eta gauzak egiteko, ez jakitun ginen danak, bai gu eta bai hemengo etxe ontako jendeak, kontatzen nuen lehen gogunean anekdota bat, oain ikusietela argi urdin hori, lehendabiziko astea izango zen, lehendabiziko atalean, sekuentzia bat gau ezan. Eta orduan, ba, bueno, esan gendun, bueno, ba, ensaiatu gendun, eta bain, bueno, guazen prestatzea argiztapena, eta po, piztutzen dute, eta dana urdina. Ezen, nola, dana urdina, notxe amerikana bat egin ziguten, notxe amerikana egiten da kanpoan, ez platoetan. Ezen, baina, bueno, hau ez da posible horrela izatea gaua da, baina gauean etxean argiak daude. Orduan, guazen pistea lanparatxuak, eta orduan, eta hola sortu genuen lehendabiziko argiztapena gauekoa barruko zet batean. Osea, pentsa ze mailatan ginen danok, bai gu, eta bai teknika aldetik, zene dute denok hasi ginen ikasten. Bai, egia da lan handia zala, ez? Egunero zan, ez genuen etenik, oza, ostegunean grabatu. Jau, eta garai hartan gaina oroitzapena dira pixka bat, oraingo garaiarekin konparatu, oso zaila da oraingo ikuspegitik ikustea. Zer, orduan, edo zer gauza egitea kostatzen zan, ez da? Kamarak, boa, olako totxo batzuk, ez dakizzer, nahi zenitun gauzak egin, diferenteak, joan, etorri, kanpoan grabatu. Eta, karo, kanpoan grabatzea zan, boa, eromena. Bueno, nik uste asko aldatu dela da lan aiteko modua. Osea, bentsa guk bi eta bat ingen unian, bentsa, osea, zian, ordu erdiko atalak zian, eta igual pasatzen genuen aste bete hori egiteko. Osea, hori oain
O sea, pentsa ezina da. O sea, oain iten deu, o sea, oain, ez dakit, azte bete ningo zenuke, igual, amar aliz gehiago. Baina bai, joera hori da. Gero eta denbora gutxigon, alik eta material gehiago egitea.